adiskide bat bazen, orotan bihotz bena, poesiaren egoe, sentimenduzko bertsoek antzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, hitzen lioa iruten, bere barnean irauten, oinaz ez ikasia, ikasia. Nor da Juan Antonio Urbeltz eta zer egiten duzu? Bueno, nik eta ni naiz Juan Antonio Urbeltz, sortu nintzen Iruñan, joan den mendean, 40 urtean, orduan ja nahiko urte bat daukat hemen Sorbaldan, eta nik uste dut eta 18-19 urte hasi nintzen pixka bat estudiatzeko, jakiteko, hasi nintzen dantza egitea. Eta hor atzetikan oso interesatua neon, eta benetan hasi nintzen lana egitea, ni montatu ene buruan plan gintza bat, plan de antropologiko, interesantea, zertaz nik eta ez nuen joan unibertsitatera, autodidakta naiz. Montatu nuen, orduan eta esate baterako sin director de tesis, hasi nintzen lan egitea, eta honaino aliatu naiz. Pixka bat ezagutu nun pixka bat Euskal Herrian, topatu emazteekin eta seme-alabekin, bilatzeko dantza zahar batzuk. Hemen Bizkaian, Nafarroan eta parraldean toki askotan, ez? Eta honekin, eramaten gendun, argia Euskal Dantzari taldea, eta montatu gendun emanaldiak eta antzokian eta jendeak ikusteko eta segitzeko gure kulturakin, ez. Eta kulturaren transmisioa garrantzitsua, zergatik ikusten duzu kulturaren transmisioa garrantzitsu? Bueno, nik uste dut eta kultura eta transmisio egitea eta gizartzeko pixka bat eta behar dugu nahi nahi ez eta ikastolak beste munduan bezala. Ez dago beste ereduak. Ereduak orain dela 200 urte bai, 200 urte badakizu. Aiton amonak eta bere ipuina kontatzen zuten eta hola, eta gero herriskak, plentzia bezala, oso txikiagoa izan ziren, orduan denak ezagutzen zuten beren artean, eta zehon, la kultura individual coincidía con la cultura colectiva, orduan denak oso ibili ziren, baina gaur egun ja hori gauza hauek aldatu dire, eta gainera daukagu gaurko tresne batzuk, oso interesanteak, nik uste dut, eta aprobetxatzen ari geha eta daude guren alde, telebista esate baterako, baina ez dugu erabiltzen ondo, orduan akabo, ez da tresna oso potentea, eta oso kontrajarria jarriko dute, eta Euskaldunen kontra ez. Orduan nik uste dut eta ikastolak, eta gero beste aldetikan ikastolak eta arduretuta daude batzuk, eta lider batzuk arduretuta daude, ze nola aterain behar dire, nesek eta mutilak 15 urtekin, 16 urtekin ateratzen dire ikastolatik, ze behar dute Euskaldunak izatea. Hori oso importante da. Hori oso importantea. Ez historia bakarrik, ohitura zarrak, ezagutu paisaiak, ezagutu esate baterako, en vivo y en directo nola egiten dire dantzak, eta milaka kantuak, eta milaka gauza hauek. Eske bestela, eta nik ez esaten, edo ez nahi esatea, gauzak horrekin dena jakinin behar dute txistu jotzea, ez da hola. Ez da, disparate hauek ez dire pasatzen ene buruan. Eta informazioa arrokorra, esate baterako zu egoten zea a la otra punta del mundo, en Nueva Yorken, eta ikustezu, hombre, hemen daude Don Ibane Garazi,
bolantak, dantzatzen, eta ezagutzen zu, baina beste munduan, ez ezagutzen dut, txikitatik. Eta dantzak ez dakit, dantzatzen ez dakit, baina ezagutzen dut, esan zidan ikastoletan zer ziren eta hola, eta aurrera, ez dago beste problemik, ez? Orduan galtzeko arriskurik ikusten duzu modu batez? Beti, guk ez gea herri libre bat, hori kontzientzia barneratin behar dugu, ez? Zapalduta gaude, eta beste zulo otatik ateren behar. Hori nahi eta nahi ez, ateren behar. Lehen bailen, gaina, lehen bailen, porque denbora ez dago guren alde. Eta herri baten izaerak, kultura zer da zuretzako herri baten izaeran? Bueno, nik uste dut kultura herri batean, kultura da igual gauz bat konkreto izta. Zer da hemen esate baterako Plentzian bere kultura? Bueno, daukazue hemen Plentzian una kultura patrimonial, etxe zarrak, armarriak zarrak, museo bat, ohitura zarrak eta balean bilatzeko eta milaka gauza inguruan hori da lokala, kultura lokala. Gero, claro, daude kultura lokala ziarro desberdinak, edo esate baterako Bizkaian daude modu kultural eta hizkuntzak eta euskalkiak eta beste tokian dire beste kultura, beste hizkuntza berdina, baina bere nortasunekin, ez? Hori ezagutzeko, konprenitzeko pixka bat, ez? Ez daude diferentziak, hori normala da. Herri guztiak, hain txikia dire, dena daukate 4 puntos kardinales, hortik inor ez du eskapatzen. Parraldea, hegoaldean, ekitaldean eta sartaldean. Eta hola, euskalduna berdin, orduan, variazioa, las variaciones paisajísticas, milaka gauzak hori inguruan, hori es parte de nuestra cultura importante gainera, ez? Hori esate dizu, zertaz bene familia, gugea bazen aferrokua, ni dakit hori txigitatik, aita, ez ahaztu. Arbasoen etorri ziren Urbeltzenia bankakua, badakizun nun dago banka, Urepel. Pues, banka dago Urepel onduan, eta mendiak artean dago gure etxea Urbeltzenia, ni naiz Urbeltz. Baina ama, esate baterako, Tafalla ondoan, San Martinusekua, eta sortu nintzen Iruñan, han bizi nintzen hilabete bat bakarrik, beti Donostin, emaztea esaten dit, Donostiarrazea ez ahaztu. Baina Bilobatxoa, orain maiatzan 2 urte sortu zen Bilbon. Hene semia Zarrena, Mikelek eta bere alabatxoa, eta daukagu bat Bilbon sortuta, eta da atleti, ez dut, orain artestu mintzatzen, baina atleti badaki esatea. Orduan horregatik nik eta ibilidea toki guztietan, ez? Hemen Euskal Herrian eta ezagutzeko eta egiteko gure nortasuna, ez? Eta etorkizuna erronkak zeintzuk izan daitezke gutze bera esan duzunagatik indartzea kultura edo? Indartzea, bueno, kultura hori oso importantea da, baina kultura eta bere eramateko eta ekartzeko eta egiteko indartzeko kultura beti behar dugu eta ekintza politikoak, ekintza politikoekin akabo. Azkenian denak eta kultura da ekintza politikoa. Batzuk ez dute, la cultura no tiene que ver con otra cosa, la cultura que con la política. Pero nik itziten de política ez da mintzatzen de siglas, ni de lo que tengamos hoy hemen Euskal Herrian daukagu gaur egun, ez? Ni beste ikuspegi dauket, ez? La política entendida, la ciudadanía, cómo debe de comportarse, política, ez? Zer nolako proiektuak dituzu buruan? Daukat eta proiektu pare bat. Alde batetik daukat ordenagailu barrun eta liburuzka pixka bat
bukatzeko bat, espero dut aurten bukatu. Eta gero, buruan eta antzerki eramateko beste dantza programa pare bat edolako zerbait. Ez. Eta espero dut zertaz bete nuenien 70 urte, bileratxo bat egin nuen familiakin, emaztea, semiak eta gero partaideak egite dute lana nerekin eta dantzai buruz. Eta ipatu, sartzen gea hamarkada bat, ateratzen gea hamarkada horretatik, nik beteko ditut eta 80 urte. Orduan daukat proiektu hauek buruan, zure laguntzakin kontatu aurrera goaz eta aterako dugu. Bai, daukat proiektuak eta ondo, espero dut. Nola ez. Bale, eskerrik asko. Ez horregatik, eskerrik asko zuei. Eskerrik asko.